Kaixo, zinematikako ebatxitako ariketekin jarraituko dugu eta 7. ebatxiko dugu. Liburuan duzuen 7. Eta esaten digu, bi egikari ditugula, bata atik ateratzen dela eta bestea betik, eta bien artean 200 kilometrotako distantzia dagoela. Orduan, ese 200 izango da. A egikaria aterako da VA izango da 100 kilometro orduko abiadura eta denbora tarte batean egongo da mugitzen, eta esaten digu B ere abiadura bat edukiko duela 110 kilometro orduko abiadura eta denbora batean egongo da igitzen. Hori da egikari guztiek barien ezaugarriak dituztelako, eta zer da esaten digutena? Bi egikari abiatu dira norabide beretik, bata bestearen kontra 200 kilometrotara dauden bietatik. A egikaria 100 kilometro orduko abiaduraz doa eta B egikariak 120 kilometrotako abiadurarekin, baina ordu laurden bat beranduago ateratzen da. Bale, hasiko gara. Biek elkartopo egingo duten unbaiten, jarriko dugu hemen, bai? SA, SB, ariketa mota honetan badakigu S badela, SA gehi SB. Biek elkartopo egiten dutela. Eta esaten digute, ordu laurden beranduago ateratzen dela. Zer da ordu laurden bat? Bat zati lau 0,25 ordu. Ariketa honetan askotan egiten duzuena da esatea 15 minutu direla ordu laurden bat. Baina minututan sartzen badugu, kilometro orduak minututara pasatu beharko genituzke, eta oso arraro da hori. Orduan, erabiliko dugu 0,25 ordu. Horrek esan nahi du, beranduago ateratzen bada, A egongo da mugimenduan, Tek ematen duen denbora mugimenduan gehi ordu laurden hori egondalako mugitzen denbora gehiago. Bale? Ateratzen da lehenago, ateratzen da beranduago. Orduan, mugimenduan egongo da hau, bestea dagoena, ak denbora aukiko du, eta izango da, bek mugimenduan dagoen denbora, gehi aldez aurretik atera dan denbora hori. Eta ariketaia egiten da beste kasuetan bezala. SA, VA bidertea, SB, VB, bidertebe handiago jarriko dugu, eta S berdin SA gehi SB, duan 200 berdin SA 100 bidertea gehi 120 bider TB. Eta hemen badakigu TA badela TB gehi 0,5. Matematika pizka bat. 200 berdin 100 bider TB gehi 0,5 gehi 120 bider TB. Orain, bakarrik gelditzen zaigu TB ez ezagun moduan. Matematika gehiago. 200 berdin 100 TB gehi 25 gehi 120 TB. 100 bider 0,5, 25. 375 berdin 220 TB. Hau ona eta hau ara. TB berdin 375 zati 220. Eta hartuko dut txuleta, eta honek ematen digu TB berdin 1,704 ordu. Orduan TA izango da 1,704 gehi 0,25 bost ordu. Oso ondo, baditugu TB eta TA. Hemen egin dugun gauza bakarra da, TA badela TB gehi 0,5. Lehen esan dugun moduan, bai? Ondaukagu, hemen. Orain zer egin behar dugu? Konprobatu.